Bueno, egunon, arratsaldeon, Gipuzkoa Aquatics podcast berri hau irekitzen egia. Uste dut podcast bat egiten duen lehenengo federazioa dela, así que hemendik aurrera ez dakit zer aterako dan. Baina gure lehenengo programa hontan batez ere nahi duguna da azaldu, zertan datza podcast hau, gure helburua zein dan, eta gero hortik aurrera nola egingo dugun, eta gero etorkizunean nola edo zertan bihurtuko den ez dakigu. Orduan nerekin, alde batetikan gure kapiteina, Jon Murua, kaixo egunon? Egunon, eguardian, Mikel. Eta gero gure arraunlari obrena, Mujika, Jon Mujika, kaixo? Arraunlari, gehilari... Bueno, azkenean arraunean daude. Kaixo, egunon. Eta gure patroia, Markel San Jose, eskerrik asko gurekin egotagatik eta hau egi bihurtzeagatik, zeren azkenean gure eskuetan badago hau ezin izango litzateke. Bueno, Gipuzkoa Aquatics podcasta, zein da gure helburua? Zer da podcast hau, zuen ustez? Bueno, azken finen uste dela, guain nahi gana ez, Google kartu eta gai ezberdinetaz, kasuntan Gipuzkoako igeriketei buruz hitzein, eta guain 60 gauden bezala edozein etorriko da honea, eta horren inguruan hitzein, eta jendea pixkat baita gauzetaz informatu edo enteratu edo informazioa zabaldu, baina nik uste gaur egun konsumitzen den formatotan, ez? Hau da, hain komunikazio formala izan barrean, komunikazio informala, eta nik uste komunikazio mota honek bere alderdi hona ditula baita, alderdi freskotasuna, eta igual moldatasuna, ez? Modu ezberdinetan hitzen daiteke, eta gai batetik bestea lasai pasa zaitezke, eta horrela gauza askotaz hitzein, eta jendea enteratu. Orduan, nik uste podcast hau izango dela, ez? Honea jendea ekarri, gaietaz hitzein eta modu horta jendea informatu, ez? Eta Mujika, zuretzat, zer da podcast hau? Ne ustez podcast honen helburutako bat, hori, igeriketa waterpolo, igeriketa artistikoa buruz, informazioa eman bai, baina gai oso desberdina elikadura munduan, psikologia partetik ekarriko jendia informatzeko edo gai batzuta hitz egiteko, eta azkenian jendia entretenitzia, jendia enteratzia eguneko Gipuzkoako igeriketa waterpolo sinkro munduan gertatzen dien notizio berria informatzeko jendiai. Bai, eta nire partetik adibidez, nik nahi dudana batez ere da pertsonak ezagutzea. Datorren podcastan adibidez, gurekin Inigo Llopis eta Alex Ojanguren egongo dira. Eta azkenean, pertsonak ere ezagutzea batzutan ez da erraza. Beti gaude igerilekuan, konpetitzeko prest eta bar, eta askotan, pertsona desberdin eta oso interesgarriak egon daitezke, eta horiek ezagutzea behien ikuspuntutik, behien historiakin eta bar, oso interesgarria izan daiteke. Nik uste jendeak ulertu dezan, azken finan zuk esplikatu zuen hori, piztinan eta entrenamentua daudenean, edo lehiaketa daudenean, pertsonen artean elkarrizketa asko dauten dira, ordu asko daude hor, eta azkenean pertsonak beraien artean gauza konpartitzen dituzte, elkarren artean gauza kontatu, hori elkarrizketa horiek eta gai horiek piztinatik hona ekarri, ez? Eta horrekin elkarrizketetan komentatzen denaz aparte, elkarrizketa horietako pertsonek ere ezagutu. Eta nik uste hori dela podcast honek eskainiko duena, ez? Azkenean pertsonia, igual piztinan o piztinatik kanpo ezagutzen gu azkenean egunerokotasunen, hori piztina barruan, kaixo, baina pertsoniak gehiago ezagutzea azkenean bere esperientziak, bere bizipenak, edo esan du moduan, elikadura munduan, gauza asko darezte, eta jende askok ez dakixenak, o jakitzea nahiko zanak, eta orduan, nik uste podcast honen bitartez, erakutsi alda jendiai bebai, nola elikatu edo konpetizio baterako mentalki nola prestatu edo azkenean informazioa eman, ez bakarrik pertsonena baizik eta zerbait globalagoa, por ejemplo, elikadura, psikologia,
eta milaka gauza gehiago joango zate ikusten, o entzuten, kasu honetan. Bueno, eta nabaritzen dezuenez, azkenean ez gea, gauza hauetako profesionalak, federazio batean lan egiten dugu, gure kasuan adibidez, Jonen lana zuzendari tekniko bezala, eta zu Mujika beti egunero piztinan talde pilo bat entrenatzen Gipuzkoako teknifikazio zentroko gauzak, eta nire kasuan adibidez klaseak ematen, beste rollo batzuk egiten, así que freskotasun puntu hori nahi dugu, eta batez ere sare sozialetan mugitzen dan informazioa, jendeak esaten duen guzti hori ere, horretaz jabe izango gea, eta noski ere hau zeozer bizia da, eta bizitzen dan produktu bat izango da, eta guk ere, sare sozialetan ikusten dugun guzti hori, adibidez, zuek nabaritzen badezue, ez dakite pertsona batzuk ezagutu nahi dituz bat, gai bati buruz hitz egin nahi badezue, hemen egon gara prest guzti hori entzuteko, eta gauza oso fresko bat egiteko, eta batez ere, elkarrizketa oso xume bat egiteko, ezta? Azkenean gure intentzioa, guk igual pertsonatzu ja pentsatuta daukun zekarri, baina nahi duna da jendia Instagram bitartez, bere kuriosidadiako ezagutzeko nahia, igual pertsona bat edo Instagram bitartez, idatzi aldau direkto, eta esan igual nahiko nean pertsona hau ezagutu zaitxik tema hontan asko daki, eta azkenean gu zabalduta gare dozin pertsona ona etortzeko eta hitz egiteko, del ámbito que quiera cada uno, eta azkenean, hori, nahi duna, jendiak parte hartzia, ez izatea zerbait itxizia, eta disfrutatzea, podcast honen bitartez. Hori, podcast badan da, guain arte egea aurkezten pixka, zer nahi dugun, nola, zertarako, eta pixkat egia esan elkarrezketan eko formala izaten da, serioa, gero gonbidatu ditugunean eta, igual zaska batzuk dugu dea, edo komentario pixkat, ziztagarriak o lo que sea, baina pixkat helburu izango da. Jendea ekarri, hitzein, gaiak zabaldu, eta dena nola formato humil baten eta simple baten, komplikatu gabe, ez da igual informazioa momentu baten kantidadez handia izan, beti formato izango da nola ulertzeko eta kontsumitzeko errexez. Bueno, eta gaiak eta liburuak bezala, liburuak itxi eta berriak irekitzen dira. Segurenik, 2023-2024 denboraldia bukatu da, urria hasieran gaude. Eta, ez dakit, igual agian printzipioz lehenengo podcastan pixkat hitz egin dezakegu iazko denboraldiari buruz pizkatxo bat, ez dakit nola ikusi dezuen bai igiriketan, waterpolokon, igiriketa artistikon, urri irekietan eta bar, igual agian igiriketatik hasi daitezke. Ez dakit, zenolako ondorioak edo zenolako... Nik uste igiriketan ingurun lehen urtean eta datorren urtean bezala, pixkate gauzari komentatuetakoa da pixkat egutakiaren batez ere udara partearen desberdintasuna edo aldaketa edo berrikuntza, ez? Pixkat horren markatu du nik uste igiriketako denboraldia pasatu dana. Eta, nik uste pasatu da, konklusioak atea ditugu, urrengorako beti ikasten dira gauzak eta saietuko geha. Datorren denboraldiko egutegia aurrekoa baino begoa izaten, edo aurreko denboraldiko egutegiak erakutsi diguna aplikatzen. Zatik gutxi gora bera antzeko izango da. Orduan, lehenengo puntu bezala hori esan ezakegu, igiriketari buruz, egutegiaren baldintzak, eta gero guk ikusi ezakegu edo ikusi duguna da Gipuzkoako igiriketa, beste behin, goraka dijoala, ez? Goraka dijoa mailan, parte hartzearen maila, zenbakiak, gero egia da, eta nik uste podcast honetan ere igual pixkat egoera partikularrei agotxe eman nahiko genieke, eta badakit aurreko denboraldian, oraindik ere, klub batzuen egoera, alde batetik instalazio aldetik, edo ekonomia aldetik, edo beste edozein faktoren aldetik ez dira hoberenak izan.
Eta nez da guk balorazio positibo hori nik uste garrantzitsua dela klubek izan dituzten eta dauzkaten momentu zai horiek hemen aipatzea garrantzitsua dela, ez? Eta egia esan guk igual informazio pixka duki dezakegu, beha nik uste kluba beraia diela informazioa benetan dakitenak eta nik hemendik gonbidatzen diet etortzea beraien egoera zein dan, esan nahi badute, zabaldu nahi badute, podcastago erabiltzea. Eta honekin esan duguna da, Gipuzkoa orokorrean, igeriketa maila aldetik eta Espainiako txapletago parte hartze kopuru aldetik eta hobetzen dijoa. Baina, bai ondia momentu batzuk eta leku batzuk, ez dian agerrisak izan, ez? Eta hori da pixkat igeriketaren balorazioa. Egutegiaren baldintzak eta berriro ere mailaren igoera. Eta zu, Jon, nola ikusi ezu? A ber, Jonek esan dehan dana, geitzi harren zerbait, nik uste dut igeriketan nivelan partetik urte ona izan da, zateako gutxi, Naia Garrido Europako txapelketan egon da, Matxin Zubeldia Europako txapelketa joan da, Espainia mailan oso aurrian egon ga absolutu mailan, junior mailan, infantil mailan, maila danetan jende, alebi mailan bebai dominak egon die, eta urteroko gauza bada ja... Eta dominak eta parte hartzaile kopuru, presentzia zein da, azken finean, zuzendari tekniko bezala, beste komunitateetako teknikarekin hitz egitezunean, garbi esatizute, gure presentzia geroz da handiagoa da, eta gero gaina presentzia hori baldin badator dominio horiekin lagunduta, guendiken beraien begietara gehiago ematen dien, baina batez ere komentutu daitekena da presentzia. Geroz da presentzia handiagoa daukagu, gauza esanguratxo guenetan, ez? Gogoratu dezagun ere, Inigo Jopizen eta Naia Zubeldiaren kasuan ere, izugarrizko emaitzak lortu dituzte Parisen. Guztiaren ondoren, uda guztiaren ondoren bukaeran, izan daia la guinda al pastel. Dominak, finalak, Nola bizi izan dituzue joko olimpikoak eta joko paralimpikoak, nola ez, etxetikan, telebistan eta gustatu zizkizue, Japoniarekin adibidez konparatuz, izugarrizko diferentzia egon da, batez ere publikoan eta hor Japonian etzion publikori, COVID-agatik ez. Baina, alare, Parisen egon dian jendeak bai olimpiadetan da paralimpiadetan esan dute bereziki piztinako ambientea handia oso nazala, orduan Beti ikusten zen bete eta goraino, eta igual marken aldetik joku olimpikoetan esan alda, igual markak ez dela izan hain espektakularra, egon die marka batzuk oso ona, egon da munduko errekor egon die gauza, baina ez die igual izan hain impresionante, baina jendeak esan dana hori, jende pilua, jende animatzen, eta igual guri gertuen tokatzen jauna, joku paraolimpikoetan, Jopiz eta Naia, Naia gurekin entrenatzen dago egunero, eta Jopiz egun batzutan gurekin egoten da, eta esan dozkoena, o lo que nos han en plan, zagozkuna hori da, que impresionante. Jopiz, por ejemplo, Urrieta zean egunean, estadio zua ezagon entrada salgai. Dana beteta zagon, 7.000 pertsona, 8.000 pertsona, eta horrek itxetan Zaratia, azkenean da como un estadio de fútbol, baina igeri leku bat, eta ez gara esena oitxuta hortara, porque normalian igeri lekutan jendia bai, baina ez da volumen horrek. Jende kopurua eta gaina nola, ez, animatzen, zorofismo total. Orduan, hor sortu dan ambientea, beraiek esatezute oso espektakularra izan da. Eta gaiak lotzen ere bai, adibidez, igeriketa artistikoan, nik telebistaz ikusi dituen igeriketa artistiko koprobak, eta izugarria ziren, teknikoki izugarriak. Kasu honetan adibidez, gure klubetako bat, EASUIMek igeriketa artistikoa egiten du, eta ere, behaien ustez, oso denboraldi arrakastatxua izan da, oso denboraldi zaila, igeriketan komentatu duzun bezala, baina urte oso zaila, arautegi
arautegi aldaketak egon dira eta arautegi berri horietara moldatzea zaila izan da. Pozik daude behaien arautegi berri horiekin eta pixkanaka emaitzak lortzen hasi dira. Baina moldatu egin bartzea, pixka adaptatu egin Noski, bartzea. claro, urtearen hasiera nahiko zaila izan zen, baina gero bai Espainia mailan behaien emaitzak gutxi gora bera berrio errepikatu dituzte, Euskal Herri mailan izugarrizko emaitzak lortu dituzte, eta hori bai, importantena etorkizunera begira da jendea lortzea, bai mutilak eta neskak, gogoratu behar dugu, biak. Bai, nik salakin nik leko nitzitenena pixkat hori da, ez? Erronka da igeriketa artistikoan parte hartze kopurua igotzen joatea, nesketan eta mutiletan. Nik uste hor erronka handia daukagula gizarte bezala. Nik uste estatu mailan igual parte hartze edo handia egon daiteke, hemen asko kostatzen zaigu oraindik ere mutilak igeriketa artistiko egitea jotea. Saiatu da, Sahara, modu eta bide desberdinetatik, baina beti azkenean emaitza edo erantzuna berdina da antzekoa da. Eta nik uste hor gu federazio bezala, baina federazioak gizarte barruan dago eta azkenean gizarte bezala erronka handi daukagula hor. Bueno, gurekin gogoratu, igeriketa artistikoari buruz ere asko hitz egingo dugu eta segurenik ere Sara, Asuimeko ordezkaria eta igeriketa artistikoko izugarrizko esperientzia daukan pertsona bat da. Esperetu gurekin egotea noiz behinka, eta igeriketa artistikoari buruz ere askotan hitz egingo dugu, zeren oso modalitate interesgarria da eta... Hombre, espektakularra da. Espektakularra da, eta olimpiada batzutan ikuste duzu, eta kriston espektakuloa da jendea horretan horrela ikustea. Eta gaina, hitzak esaten du, artistikoa da, orduan beraien erronkak joz eta espektakularrago izatea da. Orduan ez dia gelditzen beraien burua gainditzen. Orduan hori aipatu behar da eta Sara beak esan digu, alde hortatik valorazioa positiboa da, pixkat zuloa bestaldetik da eta erronka bestaldetik da. Eta gero, badago beste modalitate oso interesgarri bat, urrirekiak, aurten ere egon dira, berriak, ez dakit nola laburbilduko zenituzkede, baina berriak egon dira. Hombre, berri nagusi izan da guk gure kasuan ez dago lauki liga. Orduan klub bakoitzak bere trabesia bere bidetik antolatu du, trabesia bakoitzak bere sailkapena izan du, eta bueno, nik uste hala ere garrantzitsuena ez dela hori, baizik garrantzitsuena trabesietako partaide kopurua igotzea, hori izan da denon azkeneko urtetako erronka, eta oantxe buruz ezakizkit zenbakiak, baina nik uste hobekuntza bat nabaritu dala. Enean esango, igual trabezia danetan egon dan hobekuntza bat olan esateko ontzen datu barik, baina ne ustez partaidetza aurtengo udan aurreko urtekua baino pixkat hobiagoa izan dela esango nean bai ez. Kenduta betikoa, Getaria Zarautz bat beti dauka kopuru hon bat, Getaria Zarautz dalako, Asuimeko urteko azkena beti itzen daena irailean, normalian partaitza oso ona, baina hor egoten da normalian abuztu erdia izan hor, jendia erdi oporretan daola, baina urtengo kasuan, esango nean paseo berriko igerialdi partaitza nahiko ona izan da hala, eta nik uste generalian aurreko urtekoa baina hobiagoa izan da. Naiz eta liga ez egon, baina bueno. Hortako ere podcast honetatik pasatu daiteke. Bai, noski. Eta gero ere... Antolakuntzetan daun jendea eta pixkat gehiago analizatu ez. Eta gero ere gogoratu behar da, gauza berriak ere egiten direla, eta aurten adibidez ere emakumeak mugimenduan trabesia bat egin dela, eta oso interesgarria dan, txapelketa bat, kasu honetan ez da txapelketa bat, baina bai eventu bat egin da, ez dakit zuek ikusi zenuten edo? Ez ikusi ez genuen egin, baina gero feedbacka eta jaso genuen, eta egia esan iniziatiba oso polita izan da, nik uste jendeak eskertu dula. Hombre, pentsatu genezakeen, zari azkenean behar bat erantzuten dion iniziatiba da.
eta horretaz aparte, beharraz aparte, nik uste, kasu honetan Aldundiaren aldetik, laguntza handia dago, apoio handia dago, orduan, agente ezberdinak juntatzen baituzu, eta dagoen beharrari erantzuten badiozu, azkenean gertatu dana, ez? Iniziatiba polita datatzen dela, jendea parte hartzen dula, eta gero gelditzen den zaporea oso gozoa dela. Bueno, eta ez dugu ahaztu behar, badagola beste modalitate bat, waterpoloa. Aurten adibidez, waterpoloan badago izen bat, eta da, klub bat, ur bat izan da, Liga Nazionalean parte hartu du. Eta, goraipatzeko modukoa da. Eta gero, hortaz aparte, Euskal Herriko ligetan, uste dute Gipuzkoako waterpoloko osasuna, osasuntxu dago, eta partaidetza hor dago, ez dakite ere, honi buruz ere, gure podcastan askotan waterpoloko gonbidatuak izango ditugu. Nik uste beraiek etorritakoan gauzak asko zeo beto azalduko dituzte, eta hor ikusi egiteken da klubek egite duten lana ikaragarria dela, eta ondorioz beraien potentzialaren baitan lortzen dituen emaitzak gero emaitzak oso ona dira. Eta gertatu daitekena da, pixkat horre hon daiteken erronka da, talde edo kasu honetan jokalari kopuruaren beharra edo pixkat masa hori gehitzeko beharra, ez? Kirol guztietan behar da hori, baina, beraiekin eukitzen ditugun elkarrizketetan, azken finean podcast hau elkarrizketa bada, eta kasu honetan elkarrizketa horien bozera maila bezala, beharra hori da. Nolabait parte hartzaile masa hori handitzea. Bueno, eta orain, denboraldia, 23-24 denboraldia bukatu dugu, eta orain etorkizuna, ja 24-25 denboraldia hasi da. Bai. Zuek nola aurre ikusten dezue denboraldi berri hau, zer nolako kakoak edo komentatuko zenituzkete? Denboraldi hau, denboraldi danak moduan, gogotxu hasigaz, ja hilabete pasatxo, hilabete bat, justo. Goiaz, ja entrenamentutan, lanian, jendia gogotxu, kluba danak lanian da igeriketan munduan nabilitzeiten, baina, igeriketa artistikoan, waterpolon ja entrenamentutan da danak, eta lehen esan du moduan, aurreko urteko kalendari oso antzekua izango da, eta jendia oso gogotxu dago. Nik uste azken finean ikusita gutxi gora bera errealitatea berdina dela, ikusi daitekeena da antzeko zerbait pasatuko dela. Hau da, emaitzak lortzeko aukera on bat ikusiko dugu modalitate guztietan, eta denetan aukera hori ikusita, eta lehen esaten bezala, klubetan egiten den lana ikusita, emaitzak horre hongo dira. Hori nik gutxi gara aurre ikusten dut, eta esaten bezala optimista naiz. Zetik azken finean errealitatea berdintxua da, jendearen lana eta laniteko eta hobetzeko grina berdina da. Orduan gauza horiek edo osagai horiek berdinak izan da, emaitza edo ondorio antzeko izango da. Eta igeriketan kasuan, egutegia oso antzekoa da, egia da absolutu mailan, ekainean izango da Espainiako azkeneko txapelketa, Euskadikoa ikusiko dugu noiz finkatzen da, nomendik asamblea bat hor dago eta ikusiko dugu zer agitzen den. Eta junior mailan uztaila bukara arte luzatzen da, eta beste kategoriak aurreko urteetan bezala izango da. Eta hori ikusita, leheno aurreko urteko balorazioaren hobekuntza bat lortzeko aukera bat besteik ez da ikusten, gaur dengo denboraldian. Nik uste, leheno esan duguna, Gipuzkoa eta Euskadi mailan parte hartzaile kopurua handia izango da, Gipuzkoa aldetik, Espainiako txapelketan ere parte hartzea presentzia handia izango da, ikusiko dago gero, final eta dominetan gertatzen da, baina nik uste antzeko zerbait izango dela. Nazioarteko txapelketetarako ere, lehen aipatu ditugun junior horiek ere horre hongo dira berriro, eta ikusiko du beste norbait ezan gehitzen. Horretik esatez, nik uste ondorioa
antzekoa edo hobea izan daitekela. O aurre ikusten dala, bintzat. Bueno, eta gero hortaz aparte gogoratu behar dugu, urte olimpikoa izan da, 2024 urtea, ere, hauteskunde urtea da, berez printzipioz hauteskundeak ere, etorkizunera begira, berez printzipioz urria, azaroan artean hasi beharko ginateke hauteskunde prozesuarekin, dena den aldaketa legalak izan dira Euskadi mailan eta bar, orduan oraindik ez dugu hauteskunde prozesu hori irekiko, baina bueno, ere etorkizunean edo aurrera begira hori ere hor dago eta aldaketak etorriko dira, noski? Eta podcastetako gai bat izango da. Noski. Bai gure aldetik edo bai honea etortzen da edozein aldetik, noski. Ikusiko dugu. Oso ondo, bueno, mutiak. Gure lehenengo programa da. Azkenean nahiko serio gelditzen etea, baina zin egiten dizuet hau ez da serio geldituko. Baina batez ere gure helburua zen horrelako sarrera bat egitea, jakitea zein dan gure helburua, uste dut nahiko garbi gelditu dela, eta bestela etorkizunak gauza guztiak bezala, etorkizuna jarriko gaitu gure lekuan. Baina, bueno, hortxe gongo gea. Ez dakite mutiak zeu zer esan behar dezuen gehiago edo... Ez, ja gogoakin urrengo podcasta egiteko, ja gai ezberdine bat pixka piperra eta gatza sartzeko, eta hain igual serio, soso ez... Ez aurkezteko, ez? Sobre todo, igual lehenengo hau, izan da pixka seriotasun puntu batekin, baina seguro amendik aurrea askoz entretenigarri zegoa eta saltzeru hau izango dela euneko eunian, así que... Badakizu hori izango dela, ez da? Eta espero ezagun honea etortzen diren lagunak eta parte hartzaileak eta pixkat gogorrekin etortzea, ez? Azken finean kafea hartzeko gelditzeko bezala izango da, así que... Nahi da denak, atia irekita daukala, badaki nun garezen, hemen ano eta kiroldekiko kobazuluan, hemen, sartuta, así que nahi da benak idazteko, eta hemen presgare hitz egiteko edozein gai, pertsonakin, o... Bai, ez, azkenean Gipuzkoa akuatik hitzak erlazio bilatzea zuen ezerkin, hemen atako da. Bai, noski. Eta gaina, bere, nik askotan urte asko da matzate hemen federazioan lan egiten, eta beti daukan filina da, federazioari buruz hitz egiten dugunean, badirudi hirugarren pertsona batean hitz egiten hau da, federazioa, eta uste dut dinamika hori pixka bat aldatu behar dugula, federazioa pertsonen elkarte bat da, eta azkenean pertsonez osatu dago, eta podcast hontan batez ere pertsonak etorriko dira, urrengoa Inigo Llopis izango da, etorriko diren lehenengoa, baina benetan gauza interesgarriak esan ditzazke, ez dakite galderaren bat edo prestatuko zenukete Inigo Llopis intzat edo? Bueno, jake kafe bat hartzea etorriko da, hartzea kafe guztetan zaio, ez dakitolo galdera bat. Galdetuko diogu, zure ustez? Ez, galdera horrekin esan jendeak ulertu ezen, podcasta, nondi joko dean, ez? Uste dut kafe utxo gustatzen zaiola, zuri? Ni kafez ni izango. Kafez ni izango zenuke, ostras. Bueno, Jon, eta Jon, eskerrik asko. Eta Mikel. Eta Mikel, eskerrik asko, Mikel. Eta Markel. Markel, mi esker. Bigarren podcastan ikusiko gea, eskerrik asko. Venga, jo. Agur.